Kaixo, gu 5. mailako ikasleak gara eta ondorengo bideo honetan gure proiektua aurkeztuko dizuegu. Dakizuen bezala, birziklatzea oso garrantzitsua da, natura ondo zaintzeko eta mundu hobeago bat izateko. Martxoaren 28an Elgoibarko Mahalako parkera joan ginen. Bertan Debabarrenako mankomunitateko kideak izan genituen, birziklatzearen garrantziaz kontzientzia zabaltzeko. Fiskal desagradableak direnak, baina gure ustez behintzat oso garrantzitsua dira. Alde batetik arduratzen gara kale garbiketak, bai, ikusten ditzen mankomunitatea gure lankideak, bai, eroskomiakin, edo barredorakin, garbitzen kaliak eta bar, eta arduratzen gara baita ere, zaborra jasotzen. Eta gaur, elkartu gara, bigarren gauza honi buruz berba egiten. Bale? Atzo gabaz, guk egunero jasotzen dugu zaborra, galia, ezberdinak maizatuz ezberdinakin, baina egunero jasotzen dugu, bai? Eta atzo gabian Horretarako aurreko egunean gustu gabeko eta herrian bertan kokaturik dagoen errefuxiaren edukiontzi gris bat erakutsi ziguten. Edukiontzia ireki eta bertan zeuden zabor poltsak aztertu genituen. Harri-harria irudituko bazaizu ere, edukiontzi honetan birziklatu zitezkeen hainbat eta hainbat hondakin zeudela ikusi genuen. Hala nola, kristala, ontziak, janaria eta abar. Zabor guzti hauek dagozkion edukontzira botatzen badira, askoz ere gutxiago kutsatzen dugula ikasi genuen, eta baita naturari askoz ere kalte gutxiago egiten diogula ere. Gainera, ondo sailkatuz, gure udaletxeak dirua ere aurrezten du. Hau ikusita, ikastolan birziklapenaren garrantzia txikienen artean sustatzeko joko bat egitea pentsatu genuen. Joko honetan, Scratch aplikazioaren programazioa erabiliz, birziklapenaren inguruko jolas interaktibo bat osatu dugu. Jolas honetan, blokeen bidez programazioa landu dugu, eta objektu bakoitzari algoritmoak txertatuz, hau da, aginduak emanez, jolasa sortu dugu. Sortutako jolasean hainbat produktu ateratzen dira, eta hauek edukiontzi egokira sailkatzen baditugu, jokoan aurrera jarraitzen duzu. Amaieran, guztia ondo egin baduzu, zorionak ematen dizkizu. Behin jolasa sortuta, makei zirkuitu elektrikoaren bidez, joko interaktiboa LH bigarren mailako ikasleei azaldu diegu eta jolasa erakutsi. Horrez gain, birziklatzea oso garrantzitsua dela adierazi diegu. Bueno, Google eraixo guztekoak eta gatoz, streamerronkan indiar genduen, pizka bat azkenean unian mahalara ez, eta eman zuten pizka bat sakarretara jende botatzen dara zer gauza eta ez duala separatzen, ez? Orduan, guk pentsa gondun ideia honi izango zala, joko modoko bat ikia, zuek azkenean ere ikasteko nora bota behar dian gauza bakoitzak. Eta streamerronkara dala azkenean zientziarekin eta holako gauzen inguruan hori ingo dugu. Urrengoa, geizki ematen baiozu jolasean, esaten du, hobeto egin dezakezula. Ulertzen? Orduan, venga, beste saiakera bat egingo dugu.
Ondo? Ondo? Vale! Hori. Hor. Hori da. Marroia. Urdina, orain bai. Eta ordea. Eta grisa. Zuak esointza. Bai, gela nindugu. Bide batez, makei zirkuitu elektrikoa osatu dugunez, pertsonak eroaleak garela ikusi ahal izan dugu. Bigarren mailako ikasleak oso ondo pasatu dute jolasean, eta baita guk jolasa sortzen ere. Gainera, birziklapenaren inguruko kontzientzia landu ahal izan dugu. Espero dugu gure proiektua gustatu izana. Eskerrik asko guztioi!